Ikusentzuleo, kongi etorri zemuzate hemen gehatazio zupen kanalean beste behin ere signalizein jarraitzeko, nola ez? Ja jokun bukaera xamarren behar genduke eta bueno, ia zemuz jotean, ia ikusentzulek gertu atzeian, esango jazue, ia martxan daun kontua eta ondo entzuten azuen, espero baietz. Eta bueno, azkenengo signalizaion fuerte ibili ginen, fuerte. Aspaldiko aupailargi norbait, Ibaios eta lagunak, lehen zitalko haitu da hemen arazo tekniko batzuk konpondu nahien, eta eskerrak eman berrizkiot behai, beti hain prestu izateatik, laguntzako prest, eni desketik sartzait ordena horrea, eta kristonak eta bi iteitu. Eta gaurkoan ez da ulertu nahi genduna, baina hortxe du saiakera, eta eskarrik asko. Eta jarraitzekotan, lagunok, jarraitzekotan signalizekin, jokua hemen dauko prest, eta ea zeatarra mendu, lagunok. Ondo entzuten azu ez da? Eurra man berdigu. Ia ba. Nun gabiltzan. Soinu edo irudi edo soinu arazo mabali madago saiazu favorez. Bestela, aurrea. Eta Rotfronten gaude, hau emategunez bigarren zikloa da, enez, egenteatzen historiekin, replika, gestalta, eta historik. Signalizen ohiko interferentziak, momentuz dena ederki. Vale, ustez ondo moitzela, beldurra neuken, ordenadorea ondo engozan, hainbeste ajetreokin, baina badirudi asuntua ondo da bilela. Ta benga, lagunok. Ongitorri YouTubeko eta PeerTubeko ikusentzuleire. Eta bagoaz aurrea. Ia zer genuen inventarion, nundik gabiltzan, hene asko akoratzen. Izarra karta daukeu. Apuntatu, inun zein behar nun. Apuntatu, zein behar nun aseitakon. Hemen, gorrota auket, kuadernon. Egitaragua. Jarraitzako goiko solairuan, tarot table, karta bat falta. Eta metro estazioa solairuan gela bat esploratzeko. Bera jun berdeu. Tarot karta bat falta zaizu, bai. Eta nik usteet metro estazioa solairu neon goala. Eta bera juteko nondik zen, horta zen ez batzen, eskilarak edo zertzan. Eskilara horiek gora juteko zian, ez? Meat grinder hortatik izangoa. Bai, meat grinder hortatik zen, usteet. PeerTubekoak etorriko dira, Mastodon ere horrela hasi zen. Hoi da. Metralleta, amabi balakin, sendatzea dabakia, karta, eta fuera, venga aurrea. Meat grinderretik jetxiko naiz. Eta horre bidea, usteet aurkariz betea daula. Beraz, kontuz. Txatakin izan dugu asuntua. Txatakin izan dugu problema. Nik berez hemen azpin, garai baten txata jartzen nun, zuzeneko txata, eta gaur egun ez da ikusten, eta ez da berreza, zitalko sartu ordena horrea, eta behak lortu ez balin bau, asunto zaila haukeu. Asunto oso zaila haukeu. Elon Musk bat behar dugu Twitch YouTubeen gauzak aldatzeko. Ronaldinho praktikan jartzera berriro. Elon Musk bat behar dugu Twitch YouTubeen gauzak aldatzeko. Ze gauza aldatzeko esatezu? Nik gaur eukiten problema edo beste zoze? Ea Meat grinder erantzgoaz. Zer du, azkenen ja behandu hasi naiz gaur, zortzik dira. Behandu xamarra hasi naiz gaur, gauza honeako. Jendea PeerTubera pasatzeko.
Ah, vale, claro. Twitterren mazto dena pasa ziren bezala. Vale. Bai, ikustea PeerTuben ez daula mugimendu handik, nik igotzitut bideo, baina YouTubeen askoz jendea ikustitu PeerTuben, baina PeerTuben ez dago ikustaldirik, batzutan bat, bestetan bi. Asuntua pixkat, PeerTuben dabilen jendei ez zaio interesatzen gameplay asuntua hori izan leike. Ba, zaila gameplay kontua oso goza espezifikoa zela eta... zer nabil? Hemen egon itzan. Jetxi naizela, hostia, bai, joder. Epa, zer da hau? Epa, agina! Ufa! Ariane Jeongen aginak dira... Ariane Jeongen aginak dira lagunok. Arriskurik gabe beste akats bat. Enaiz konturau, benetan itzulpena zuzentzeko oso lagungarria da hau. Jode, asko posten naiz. Ara, hau da iruzkinan esan nizuna, aginei buruz, bai, gotzen naiz. Ta, zein berete hartu? Eske zer da, hau ikusteko bakarrik da, ez? Aragi asuntua, aginak, Bufa. Zer gertatzen zaio Ariane gaixoari? Asunto txarra, Arianena. Asunto oso txarra Arianena. Bitu hemen dago egunkari bat. Milioika lagun gozez, blokeo imperialak dirauen artean. Kitezeko etengabeko zirkulazioa dela eta binetarako errazionamendu bidalketak eten dituzte berriro indar imperialek. Eusaneko milioika herritarrek gozea pasa beharko dute beste hilabetez. Kitezen orbitako misil fragata imperialek gure konboi humanitarioetako bati kalte larriak eragin baitizkiote, hau binetara bidean zelarik. Honela, imperioarekin egindako ahalegin diplomatikoak beste krisialdi baterantz bideratuz. Kitezeko orbitak bineta, Roadfront eta Heimat arteko joan etorri libreak blokeatzen jarraituko du beste 8 aroz, eta beraz, binetan ditugun askapenerako tropek ozeanozko mundu mortuan harrapaturik jarraitu beharko dute laguntza minimoarekin. Imperioaren blokeoak jarraitu arren, konboien bidalketa ez da etengo. Tinko eutxiz baino ez dugu lortuko bineta ondarretatik berrera ikitzea. Nik ustet ozeanozko mundu mortuan harrapaturik jarraitu beharko guela eta hori eszenabio ikuste genitun itxasokin da bar, ez? Ufa. Ratoncito Perezi honi emanezkero kalibre handiko rifle ematen dizut trukean. Hori emanezkero. Lorean oso argi azaltzen da hori horrela dela. Venga aurrea. Bineta eta hostik, guazen aurrea. Hau ja ikusiet zei aldiz, guazen, tesio. Bale, hemen Ronaldinho asunto dago. Ronaldinho asunto dago zeak daude, kolibriak daude, eta behitu, bi ate dauzke hor pasatzen. Hostia, eskubitako arean dago, zelta jongo naiz. Ezkerreta, ez? Ezkerretan bi ate daude, eta saiatu behar dago hor. Kontuz. Bale, hor nik uste eta teori itxitaziola. Iruipen hori izan dut. Bale, atera gehala. Kontuz, Kontuz hemen, akatu itzagun. Ostik jasoitut eta horretik baita... Txoine, irrati itzaliko dugu. Irrati itzali eta sendatzea da baki bat hartu. Hostia, igual ez da hostia hautan, igual beste gabe... Ez, hostia hautan egon bai. Beste harta burdu, hasi da festa. Ronaldinho badator! Guazen aurrean. Hemen ze, gela hortan etzen beste bideik, ala? Hostia, bi ate zeuden,
Txoine, konprobaten goitut, biate hauek. Ronaldinhorena. Bale, hemen ruta berri bat ireki dugu. Oso ondo. Atea ireki duzu, eta nun azaltzegea. Epa, hemen azaltzegea, baitu ze ondo. Baitu ze ondo. Iepa. Atajua. Atajo bikain hartu dugu. Eta... Ibaioz galdera bat, nik ustet jokun ja azkenengo fasen sartu gala, ez bukaera xamarren gaudela, oza. Irupen hori emateit. Laiztor bukatuko etenan irupena. Esango nuke baietz. Zerrailak astuna, bale. Ondo. Iamen zer daun. Zer dau, jaun ondreok. National Post Packet Box. Paket beleg ein lesen. Matrize kode eskaneatzailea. Baina zatia bezut oso ondo gogoratzen. Norbaite kontrako badio, diozu, kasu. Matrizea... Hostia. Zer da matrize kode eskaneatzailea? Zer da matrize kode eskaneatzailea? Matematikak. Ta ze, hemen matrizeak etzen dituen ikasi? Ez dakit seguru egia esan. Ikasi nuen, ez pentsa, ikasi bali manun, pentsa ze fundamentu, ze ez dakit ikasi nitu ez. Hemen denetik jakin berra do. Baina... Objektu bat lortu dorkatu jartzeko, ez? Matrizeko eskaneatzailea... Eske, ze... Ez dakit, baina zerbait falta zaizu hor jartzeko bai. Gauza bat ingoet, gora jogo naiz. Gorde ingoet, amnesia dukat orain. Amnesia bunkerra. Zitalko bila bukatu zuen, amnesia bunkerra jokua. Kaixo, Idergorro. Ongietorri, zemuzgea... Zorionak, por cierto, berriz ere. Matrizak ikasi, gero parandan atera laurbilduz. Ikasi dugunik ere ahaztuta. Ondo afrei berrepatzen, hau patxalde honi Idergorro eta zorionak. Esklusiba doble maulerren kanalak izan zuen. Eskerrik asko. Eta venga. Gorde ingoet berriz bera juteko ia eskubitan anutzi duen ate hartan zoze utzi duen. Iepa seksi Idergorro eskerrik asko kaixo jargi. Eta horre emotikono batzuk, baina ez dira ikusten, nik ez dut ikusten. Bai, zorionak asko postu nintzen. Gaur patata tortilla afaltzeko. Bai, DM-ren kanala izan zen gure salvame razioa. Eske, DM pehatzaio, etzan kasualidade izango hori, Venga, gorde. Vale, matrize hortan jartzeko, ia zeuken kasualidadez, nien ez batzen hemen nolako kontu idonik. Dendako giltza, ostia. Metalezko giltza etiketa honekin jeon gargazki den da, Hori ez dugu erabile bendik. Errebelatze tanga, botila txikia. Ben matrizentzako ez daukago zer, argita garbi. Nei ordu ezkite mutikonok, txaten ikuste ja. Egi, ja, tanga. Argazki errebelatu beharko duzu argazki dendan. Eta nundo argazki den da? Nun hostia da argazki den da? Commercial corridor inguru hortan izango, ez? Disinfection room... Kakazarra. Eske, nik argazki den da... Ez dut ikusi baina arte. Ateren bat gris ez dago? Eus. Hostia. Ez. Ez, baina goiko solairun igual utzinun pas... hallway ate bat grisa hor. Eske, goiko solairua...
Pixka kojo naute bilin itzan hor, da uste tenula ireki. Edo horiz bat kolibri artean. Bai, metroestazioa hemen, bai hori edo bat. Hor giltza berko nun. Eta denun eukiko gainean, ostia. Eta etzen eukan giltza, lehen pasa zara. Arrazoi. Guazen ba horrea, venga. Sos. Guazen ba. Mendik da. Oso okerrezpanao. Hemen Ronald pixkat. Zanteaturen. Vale, kontuz. Sartu naiz. Ez ikusirein, baina sartu naiz. Irrati hori, mesedez. Latosok dia kolibrek, oso latosok dia. Ostin bateu beste jasoet, emate honez. Goletan, no? Venga. Bale, bain zegelatan gaude. Fotostore, hau da. Bale, kaixo. Erregelatzeleiko hartu, bai, eskerrik asko. Hemen... Ipa! Herriaren armada. Binetako 5. infanteria divisioa. 12. unitatea. Huang, Ana. Alina Seo. Lilith Itu. Elena Wong. Elise Ng. Naturba Park. Birgit Fukuyama eta Rebecca Liang. Ordenagailua, ez da erabilgarri. Oso garrantzitsua lorerako. Alina Seo, Lilith Itu. Ze, herriaren armadako ziala, binetako 5. infanteria diviziokok, 12. 5 infanteria 12 divizioa. 5, 12. Zenbaki horiek nahi ez dira zer esaten? Konspiraziorako osagaiak. 5, 12, konspiraziorako osagaiak. Ez dakit entzun duzuen. Klong! Izan nahi ilargi telegrametik idazten nahi zait. Eta klong ite dit nahi. Ez dakit txat entzuten nahi zaten nahi ite izuen. Konspiraziorako osagaiak. Badakit nik ere ez nuke ezer ulertuko. 12, Guru nukiko eta 12. Zerrailak astu natea bezin daireki. Ostia, berriz mierda hortatik pasau behar dugu. Ba, hemen ez dago besteik, ez? Hartu dugu hori eta listo. Ez da zuen ordenagailua izan ikusentzuleok. Bideoa doinak gero ikusi. Vale. Vale, ba, errebelatuko duen horrekin. Ez dakitan eskubitako ate hori probatzea joan, baina ez dut uste. Inbeste ate zera baten. Martxen got. Iesi. Segatuko naiz Ronaldinho nahitenik. Ez ikusi gabe. Lortuet. Dirudienez. Jack Ronald Dinho. Ea. Oin revelatzeko beste tanga hori hartu eta listo, ez? Errebelatze tanga eta errebelatze tangan kombinatu inberko ditu dugu. Itzali alda zea. Bai, bakarrik itzalia. Kombinatu inberko ditu dugu errebelatze likidoa eta errebelatze tanga. Eta bain, errebelatze tangaren barruan zegoen argazkia. Hemen daukeu, aztertu ezagun. QR bat! Oh, ke kutre! QR bat zan, aizue? Argazkian puntu dut matrizeko de digital bat agertzen da. Zer motako makinak prozesa ote dezake alako kodea?
Ba, eo zeinak gaur egunean. Jeseus. Konturatzen zinen, ala ez ikusi nahi nuen, baina jokoaren azkeneko txampan zaudenez, kolibrietaz libratzeko modu erraza dagoela esango dizut. No jodas. Ui, hori nik ere jakin nahi dut. Bai, nik bai. Enaiz kontuatuko, nik uste nuen kolibriana frekuentzik indai mertzala, baina nola urkarik dauden, ezin hasi historio ditan, ze bitarten jo iten haue. Horretik nik Ronaldinho nahiteko asmo neuken kolibrekin, beti. Vale, oin argazki hau daukeu, eta jo behar deu matrize irakur gailu horta. Esai guzu norbait erakutsi guzu. Nola dan asuntua ze, Ibaiosek beak, Ibaios berberak etzekin hori. Pentsa. Ze deskurrimentu indezun. Argazki erabili, bai. Aiba QRA. Aiba, zea. Eguzki hartu duzu, eta hori ere bai, beste nota badao. Epa, ostia. Ze gartzau. Panoa. Deskubritu egin naute. Ziur naiz C sektoreko argazki dendan lan egiten duen neska, ilezuria, bioerresonantea dela. Kontu zibili. Ez didate gehiago arriskatzeko beste ordaintzen. Bihar kitezera doan urrengo ontzi hartuko dut. Zuk ere alde egin nahi baduzu, elkartu nirekin N sektoreko nasetan. Eguzki. Kolibrin zirkulu gorriekin zerikusi hauka. Tarot karta bada, bai, gaitza tarot kartakin egiten nengo puzlea, oniko eseko zutenak batea jarreko iteu. Neska ilezuria berdin bioresonantea, Jeongen argazki dendako neska. Jeong argazki dendako neska. A ver. Zea, itu, Isa, ez? Botat galanta, Ilezuria zein zan, kriston lio hauke bat, Isa itu liburu den da. Eta Jeong argazki den dako neska, Ariane Jeong, baina Ariane Jeong eketzoken ilezuria. Ez? Gero, argazki aldatu zanen, orduntzoken ilezuria? O alrebes da? Bai alio... Txaten eiz ezkit idazten YouTube eta Peertubeko ikusentzuleok hemen ibai idazten da... Eta ikusteu nahi zelanteatzen. Lagunok. Ariane izango orduan? Neuri izenekin garuna zopa egiten zait. Ariane izango zan orduan? Hasieran Ariane zan da gero Alina zan. Alina Jeong zan, edo Alina ez dakiz zer zan, beste zea bat, beste abizen batekin. Alina Seo. Ariane Jeong izango ez? Baina bi espazian, Ariane Jeong tarrak? Lio. Bat eskiatzen, no? Bideo hori guztoko esplikatzen unaz, Bueno, gorde ingo deu. Hau, hostia, difente daugela hau. Ze pasau da gela hontan? Ze pasau da gela hontan? Gaineko argipatioa aragimasa batek irentxia izan da. Goiko saretan harrapatuta gelditu diren hondakin batzuk askatuz. Dialuztaia hartu, bai. Hola, ze pasau da hemen? Ze kusi da hartu da hemen lagunok? Aragi, eta ze. Bai, Ariane Jeong ilezuria da, eta Alina Seo, orain ikusi duzu bere argazkia, ile beltzekoa. Bale. Niren hasten nintzen, orain badakienez jakintxoaren egiten nabil. Ondo ez ibai zuke guri azterketa egin, zehola guke ikasite deu, eta galderakin, burui eman ez pixkat, eta... asuntua. Gordengo deu, eta jongo taroteko zehara,
taroteko eskutitzak, bota edo alanta. Kartak hemen dauzket. Kartak eskutitzak. Kartak hemen dauzket eta hori pixuak gorago dago. Goiko sola irundo. Alina SEO Googleen beti lehenengo agertzen da. Ona. Baina signal izen bigarren. Bale, guazen gora. Esan bezala. Hortik ezin da, mendik. Bai, mendik. Eta hemen tarotan ze daukau. Opa, kontuz, hemen da. Tarot table daukau. Kaso era, baina txiste hona da. Zeka. Titularra, Ariana Young, beraz titularra, Ariana Young bioresonantea da. Ondo, ibai, ondo. Pentsatzen dune, ja pixkatu zaituta neon histori hori. Eta erra. Bale, hostia, oain baian edo heimat da... Kitez... Baian edo heimat berde... Osea, baian ez, buian. Zuzko begi bat ikusi nuen buianeko lainoen gaineko zeruan. Jauregi imperia legalarian zehar onjez ninduan, eguzki itxurako irisa ikuste hutsak nire gorputza erraustu zuenean. Bale, buian 19. Buian 19. Bai. Eta gehatzeana, heimat. Boi. Eta oain, behitu, oain hau apuntatu berra do. Ez dut harrapatzen. Behitu, ekaitza hauzan taroteko asuntoa, taroteko kartak lortzen eginean hemen jartzeko, eta bain honek emateko informazioa, gero beste puzzle bat irekitzeko, honek emateko informazioa, planeta bakoitzan, ez dakit, eguzkia, ilargia, ze hostia da hori. Eta hori nola daun ikusi behar du. Eta gero hori markatuz pasa ate bat irekiko du. Guantxe hortan ate bat irekiko du eta jokua igual bokatuengoa. Orain Yu-Gi-Oh dirudi, bai. Eta, ibai oso jarri zu web posizionamendua SEO, txistea. Ez dut harrapatzen norbaitek esatu txistea, bai. SEO da Googleen nola azaltzeian gauzak. Venga. Baian, heimat, bineta. Eta izan horretzake borobila. Borobila hor. Eta... Eta beste berdin. Eta azpin, kitez, leng eta rotfront. Oen rotfronten gaudez. La hostia, joku batzuk ze komplikatuk dian, ze gutxi esplikatzeuen da ze zaila jartzeuen jokalarintzat, historia ulertzeko, gero horrek nola lortzeun jendek investigatzea, eta baita ere zalek elkartu, eta hostia niko deskurritu ez bestea, eta hori gauza politia da. Ematen ez ibai oso parte izan da prozesu honetan, joku honekin. Bale, eta guain... Hau nuntzan, historia hau nuntzan bat beragoz, da? Bat beragozan ate irikitzeko. Ja, pasarte hau pasa ingo dugu.
Ate irekitzeko asuntoan nun dago? Komerzial korridorren zan? Ostia, nuntzan? Hemen. Muns mural. Bai, hor erdiko gela hortan. Lehen eraldatu intzaigun gela hortan. Keo, nik bideoak ikusi ditut eta oraindik ez duz guzti zulertu. Bueno, bat unezku baino gehiago onteatzea bastante gehiago. Bioresonantzia, jak, zea... Baina jendeak amaiera berezi bat lortzeko egin duena benetan flipantea da. Bai, Osea, orduan ja ikustet amaiera bat baino gehiago daula, ez? Vale, baian, hemen planeta, ostia, osoik zan... Ostia, ez dakit ondo apunta duten, me cauen dioro. Ze, danak beteta zeuden, batzuk gutxik zeren. Bakit Roadfront utxik zeola, eta baian beteta zeola. Baina bestek beteta onbertzuen, bai. Bale, pixka li hau inaiz, baina ustet ondo inaizela. Hau, esango nuke, bineta, esango nuke. Oh. Ostia, hasta aquí panik, Esango nuke hola dela, baina... Uste nun errezago izango zala, Pixka li hau inaiz. Hau geimat bineta bezala zan. Kitez alderantzi zan. Osea... Bueno, bintzat norabidegatik nik ustet itetela. Osea, kitez hola zan. Me caben dios, nintzait. Kakazara. Kitez hola zala esango nuke. Formatik, Formatik ze ez dut ikusi zertzan utxa eta zer betea. Leng. Al revés da, la hostia. Lengola da, vale. Eta Roadfront utxik da. Nola dialuztai erabili? ¿Qué me cuentas? Txoin, te la bukau? Ze hostia. Vale, ustaia falta zaio, hostia. Vale, Roadfronti ruleta behar du ez dauka. Bai. Vale, eta Roadfront hola izango litzake. Hostia, no jodas. Baina, nire ustez ja sartu ditut. Ja sartu ditut eta kaka indet, ez dut ezer egin. Ez dut ondo egin. Ruleta behar du ez dauka. Ez dut ondo egin, Lagunok. Ez dut ondo egin asuntua. Heimat eta bineta berdin dira? Bai. A ber, nere ustez. Baina eske igual ez dut ondo apunta. Eske ez dut kontutan hartu zertzan utxa, zertzan betea. Baina formatik, eske hola da, Formatik hola izan berdu. O igual bat txikigoa, alegia... Igual hola. Ez teula bate asmau, Hostia. Vuelta berriro begiratzea, bai. A ber, puto lío, Hiru berdin jarraituzu, bai, oin moitun detelako, baina... Oin bai, baina hasiera lehenez, baina... Hori ez da horrela izango, ez. Benga berrez behitzea, bai, hori da. Benga berrez behitzea, ze... Ez dut ondo apunta, hola, hostia. Forma karaik apunta dut, eta zertzen utxa, zer betea, oze koloretan ez detein. Argazki aterako dio goain. Nik uste. Argazki ateratzeko makina hau, ez? Hau. Bale. Etxoen. Horia eta urdina zean, ez? Ose.
Argazkia azkenik, aleluia. Jode, ez da gitu ondo onteatzen egin ni asuntu ataz, Hostia, kitez eta bineta difentek dira. Ez, nik heimat... hostia. Nik heimat eta... zen ustaz, heimat eta bineta goi argi dago zer den zer. Zue irutzaizue hau eta hau berdinak diala, ez? Heimat eta bineta. Hau urdina, karta urdina alako. Bai. Hartu burun, Geosan inberdia zuela. Baianek dauke betea, ez? Bakit zer dan. Baian eta Rotfront aldrebe ezin ditut. Nik hau urdina utziet eta hau hori utziet. Eta aldrebez da. Hau hori da eta hau urdina. Lo tengo. Orduan, baian hori da. Oso krez banau, Eta Rotfrontekoa hori urdina. Eske, karo, beniden ondo enteuta zer dan betea, zer rutsa eta hori. Hala emate, baina zein da zein. Horrek mana behar du inbokatzeko. Hostia. Aber, katar horrapo deten nike. Beste imagen dako zela. Gaur, budu ministikuka inaiz da... Zer du dugu, launok? Behatzeiko goi gutxi. Vale, venga. Venga, bain bai, Hostia, ja. Fal ordua. Bain bai, A ber, baian hori da bitu. Nik uste eta horrez neukela. Baian horia da. Bineta ez da hola, baizik eta hola. Heimate bai, hola. Oain berriz dudaz betetan hau, Argi esango izuet. Dudaz eta katarroz betetan hau, Bai, osarrazoi, Rotfront urdina, bai. Indeula lagunok, indeula. Karo, ibili titifriskero, eta geho oztu. Indeula lagunok. Eta goin ze? Pasa inberdeu bertatik! Zulo hortatik pasa? Bueno, lagunok. Venga, liburu irakurtzea. Hautsi da azken zigilua. Etxera itzultzeko garaia da. Erregea horiz hartu, bai. Hola. Bagoaz aurrea, Bagoaz aurrea. Hau pazu. Itxaron. Gogoratzen. Itxaron zeba. Hautsi da azken zigilua. A ber. Ze pasau da? Ze pasau da? Adizkideok, jaun Andreok ikusentzuleok, ze hostia pasau da? Hautsi da azken zigilua, no seke, eta ez daukego ezer ja. Ea eskuman zertzegoen ikusteko. Ze pasau da orain arte? Lagunok. Moskeo, Moskeo, Agarra jotzen nahi zait joku honei, Nun gaude hoain, maparik ez. Moskeo, Oain estora esen zer dago. Oain dana ordo. Oain dana hemen dago.
Ikusi ondo hemengo dena. Konpuntze spray bat hemen zegartzeu. Izebaren oharra. Ariane. Bar gaueko afariaren ondarrak oskailuan utzi dizkizut. Eskolatik itzultzen berotu eta jateko. Mesedez, etxera bidean pasa zaitez itou liburu dendatik, osabak eskatutako liburua jasotzera. Ez ahaztu liburuentzako leku utzi beharko duzula motxilan. Ez daitezen busti. Ze asunto da hau? Denboran atzea bezala indegu edo oroitzapenetan nahi gauain. Oain bioerresonantzia edo histori horrekin oroitzapenakin gaude oain. Replikak oroitzapen hauzke, Arianen oroitzapen hauzke, oze kerri isto da hau? Jaun Andreok? Ze jolas da hau? Munizioa? Jeon, Ariane langilearentzako lan misioa. Jakinarazi digute, zure derrigorrezko zerbitzu militarraren aldia orain dela gutxi heldu dela amaierara. Gure fitxategien arabera, aurrez Rotfronteko C sektoreko Mandelbrot goi eskola politeknikoan R34/49C arloan graduatu zinen eta berriki izena eman duzu zerbitzu militarreko misio baterako Penrose programa. Aeonen lan misiorako prozesatua izan zara. Aurretiko lan esperientzia. Dendaria Jeon Gargazki dendan, eta lanaldi erdira derrigorrezko zerbitzu militarra, Rotfront orbitala. Helmen luzeko irrati operazioetan ofizial izateko trebakuntza. Irrati operazioetan ofizial izateko trebakuntza, Aro amaierarako ez bazaituzte zerbitzu militarreko programa batean onartzen, edo ez baduzu beste lanik aurkitzen, honako lanlekua esleituko zaizu. S-23 Sierpinski ekoizpen eta mehatze instalazioa, LENG. Etzun lanik aurkitu, Ze Sierpinskira bialdu zuen gurekin batea. Ala. Onartu zuten ez. Orduan etzen Penrosen egon. Igual bai, eta gero bialdu zen Sierpinskira. Ibaioz. Ez dakit, gizona. Amaren gutuna. Ariane maitea. Asko poztu nau hobeto sentitzen zarela jakiteak. Asko arduratu nintzen izeuak berriro ospitalean zeundela esan zidanean. Bere gaixotasunen asuntua. Oraindik gogoan dut nola gaixotzen zinen sarri umetan. Mesedez, ez egin esfortzu handiegirik ados. Zer ikusi izango hortzan historien honek? Bidali zenean argazkia oso interesgarria da. Benetan bitxia da zuok biok hainbesteko antza izatea. Bikiak dirudizue. Akaso loturaren bat dauka gurekin, baina ez dut zeo abizendu inor ezagutzen familian. Dirudienez binetan atera zen argazkia. Bale, Alina zeo eta Arianein jeongek bizkik emateue, hori bakigu hasieratik. Nik uste nun bata besten replika zala, baina ez, orduan ze pasatzea hemen. Lagunok, ze pasatzea hemen. Laizer egingo diozu zure zerbitzu ondo. Nik ere ez dakit ondo. Laizer ekingo diozu zure zerbitzu militarari, beraz, berea moduko uniforme bat jantziko duzu agian. Bidali da zu argazki bat ala bada. Mutxu bat, ama, argazki hori ikusi dugu, biak gestaltak dira, ez dira replikak, biak gestaltak dira, keston antzaukie, eta argazkin ikusi dugu nola berdina emate zuen, ez? Trajekin da. Eta... Baina, argazkin ikusi dugu, baina ez... Alina zeo ikusi dugu, baina Arianek hile txuri dauke, ez? Ez zegoen Ariane, hori da. Ba, karo, iguala da, baina Arianek hile txuri dauke. Bale, hori irakurri dugu, hemen mai gaineko gauzak ikusi dugu, ez bai. Ba, gorde. Baina lokura, Osea, hain zeatik gaude baten estena hontan. Zeatik gaude baten estena hontan, ze pasau da. Denbora salto, nahazmena, nahazmena nagusi. Hemen ate bakarra dago. Karo, hemendik etorri gea, eta ia zinde bueltau. Ez du zentzurik atzera egiteak.
Ja. Ja, ietzat ez. Eta, horrela ere ez baduzu ulertu, ez dakit nola azaldu. Oso erraza da, baina. Ni pixka jota nago, ez? Osasunez, esatet. Arriskuan nago, la hostia. Hartu dezagun... Uste, eta arman bate hartu erko du bazparez, mena izangoa. Mena izangoa zerkeia. Konpontzea da baki bat hartuko deu. Gure moduluak eta historike bai. Beraiz armatu inberdu pixkat. Revolverra ze, 3 balakin, txonze bala hau hemendik. 12 munizio bau, ba, venga, revolverra. Revolverra nire favoritoa. Onar dezadan. Hainbeste pelikula bakero honak ikusita, ba... Hainbeste zaborren ondoren, ba, revolverra nire favoritoa. Hau, ekipatu. Ez, ekipatu dengo dugu, zera, linterna. Hau hartu. Ui, konpontza spray bat hartuet. A ber, zer gabiltz da zio? Hemen alperrikako gauzak hartzen. 10 milimetrokoa fuera. Eta konpontza spray bi bazpare. Liburuntzako leku utzierkoa ez ez. Konpontza sprayak fuera. Venga. Vale, guain. Kargau. Zer da, lau... eneuken bala gaio, bale. Lau bokarri oskatu. Ekipatu. Eta bain kontan bagoaz, Bueno, berez gordekoet. Zer da... Betzik 10 gutxi. Venga, betzeterik artengo du. Bueno, a ber, ze pasatzea. Hau amaiera da. A ber. A ber, Jaun Andreok. Ze pasatzea hemen? Nola? Hau amaiera da. Betiko utzi? Zer da hau? Zer da hau? Jokoak ez dizu inoiz gauzarik ainargi esan. Nola amaiera dela? Prestatu itzazue ipurdik. Bueno, bagoaz, Ez dakik zer gertaukan hemen. Hau amaiera da. Betiko utzi? Hemen liada datorre. Ala. Linterna. Ze pasau da hor? Desberdin ikustea ez? Haundigo ikustea bain. Adlerren oharra. Gaitza kontrolatzeko egina guztiak alferrikakoak izan dira. Gestalte langile guztiak erori dira gaitzaren mendean, hil direneko zoru eta paretetan, itzal ilunak soilik utziz, eta Leister, erreplika guztiok burua galduko dugu eta haragi masa bihurritu bilakatuko gara. Orain uste dut gaitza etzela kutsakorra, ez da pozoi edo erradiazio mota bat ere, errealitatearen beraren galbideratzen motela zen. Ziklo berbera behin eta berriro bizi dudalarik, aldi bakoitzean xehetasunak aldatzen ziren, gauzak desitxuratzen, gehitzen, ezabatzen. Zenbat denbora behar da guztia zarata huts bihurtzeko? Bueno. Amets gorri bat, lurra jotako ontzi bat, ate bitxi bat, zulo bat lurrean, helmenetik kanpoko uarte bat. Helmenetik kanpoko uarte bat. Beste bizitza batzuetako oroitzapenak. Sufrimenduari eta bakardadeari buruzko ametsak. Promes bat. Galdutako norbaiten bilaketa. Bera ikusi nuen, ustasun gorrian nire zain. Promes egina nuen. Promes egina genuen. Ez ahaztu gure promesa. Promes egina genuen.
Ez ezagun baten oroitzapenak nire gogora oldartzen zirelarik, nire izatearen ertzak lausotzen zirela nabaritu nuen. Abismo de Helm. Orain dagoeneko ez dakit esaten non bukatzen den Falke eta non hasten den Elster. El U. Bueno, zer dago, Jaun Andreok, Geldi, atzera itzuli behar duzu, ez dago zuretzako ez error. Askotan saiatu zara eta beti huts egin duzu. Ez alduzu ikusten dena ondatzen ari zarela. Osea, nila, nire pelikula ino desan dut, ez alduzu ikusten dena ondartzen hasi zela, horrekin neon jaburun, eta ez alduzu ikusten dena ondatzen ari zarela, hau da jasoko duzun azken abisua, Adler. A ber, atzitxak hostia. El uarte de Helm idatzi behar non. Norbait, el U. A ber, atzitxak hostia, gabon ondartzok. Hoi da. Joder, zeu zer joditu dazt. Ez da zuzenekorik. Zitalko, zer gertatu da? Zer gertatu da zer ordena joan? Gaur egun traketxa deu, zitalko. Nik atarrokin ordenadoreke bai. Aztu intzait esatea zitalko sartzenen, Gabon zuringok. A ber, Tasio virus bat kontagiatu diozu. A ber, lasaitu gaitezen, Osa, Adlerrek kristona gota izkigula aurre ez segitzeko, no seke, Guzti, hemen Sofea. Falkeren memoria. Dantzan genbiltzan. Emisio hasieran jarri ohi duten abestiarekin. Loak hartu gintuen. Lehenago ere hainbeste aldiz ikusitako film ura ikusten. Sikiera, gu berriro ara eramaterik banu, garai hartara, zoriontsuk ginen garaira. Oroitzapen hauek orain nireak dira. Pufa. Amaiere usaina dario, Ez dena honi. Hemen artelan hoiek, emateunez arian egin zitunak bere garaian. Ala. Falke. Zergatik itzuli zara? Hemen ez dago zuretzako ezer. Ez duzu inoiz gehiago gurekin dantza egingo. Egiten duguna egiten dugula. Dagoeneko ez gaitu nahi ere. A ber, airen da hola Falke, ze pasatzea? Bi artelan famatuak, badauka katarro bai, txataren kontuarekin. Ostia... Dagoeneko ez gaitu nahi ere. A ver. Falke! Gu biok osatu gabeak gara. Bueno, zer dago? Ez du gurekin dantza egingo, Arianek. No me jodas. Gu biok osatu gabeak gara. A ber, zein da Falke? Bihur gaitezen oso berriro ere. Boss badago, ez? Final boss. Tani revolver txatxu batekin. Ni revolver txatxu batekin lagunon. Ai, txatxo! Ema jok, Tasio. Ema jok eurra. Lantza hartu bai. Lantzaz, Erabili kombinatu aztertu. Zer da hau, Jaun Andreok, ze hostia da hau. Zein berde lantzakin. Gokotuz, Bere gana jonda erabili. Ezin dut hemen erabili. Aztertu. Liburuak hartzeko leku bat utzi duzu eta leku gehiegi. Botoi bat dago.
erabiltzeko. Dun? Puta botoia. Botoi bat zen mandon edo... Zer raio da hau? Falke! Epa. Ala, ze pasau da? Zeati hau den menoen? Eskopeta kartutxok. Eskopeta falta. Xboxeko agintean, mandoan. Munizioa. Boah, eskarrik asko. Vale, oain munizio duket. Eta... konpontza da baki bat. Me cago en dios, hostiatzen egin hau bitarten, Cago en dioro, kontuz, tasio. Eta zeatek ez dauke linterna. Joder. Hostia, ja, Horrei ez. Zer da. Jaun Andreok. Hemen. Hemen da. Botoi bat dago, ze botoi? Lantza bat sartu diozulako aldatu da lekua. No jodas. Tanik lantza zerrekin? Zerrekin manejo de lantzanik? Erabili kombinatu aztertu. Eske nahi zenterau zein da motoia. Lantza sartzeko lantza hartu, noski. Lantza hartu eta eman lantzarekin. Baina, a ber... botoi batekin da, ez? Bea tartakan bagortu ditea, ez? Bere kaxa. Ose. Eske L bata ez da. R bata izango. Dios, R bat ez da? Iruki ere ez da? Joso. Eta nik aber... Zein dut balantza sartzeko, ez da git? Ezin dut ekipatu, lantza purtzelea. X? X hau da. Zertzan hori? Ez dio, sartu lantza, eske ez da gindola, Boro bila? Ez ba? Uste dut lurrean daudela akatzako erabiltzen dena dela, baina ez nago seguru. Eske hortako lurrea, X-a da, baina... Osa, X-a playeko X-a, hemengo A, baina lurrea... Osa, lurrea bialtzako tiro imerko jot, noski. Aurretik, ez? Claro, hostiako bat eman berdio. Vale, eta guain. Vale, hori zan. Venga, mucho. Tasio, mucho. Hostia. Vale, munizinue. Konpontzea dakia, kontuz! Tasio, kontuz. Hostia, erdildan, hola? Erabili bat gutxi jenez, Zendan ere goera, kontuz. Hostia, beste hostiako dator horre. Guain, tasio, me cago en Dios.
Tasio. Hostia. Tasio, Achtung, Achtung, Tasio. Achtung, da eman. Bueno. Baldoket balaiko, nola nabil. Bai, bauze. Ez que oso desarma uzu, eta etorri nahiz boss batea etortzeko, joder. Ze hostia. Kontuz. Lantza bat hartu inberko enduzki. Kriston parazara ematen nahi zaitu baina, Nola amaiera da? Windows! Hori zebota ezu irain bat bezala ez? Windows! Traketxa makala! Windows! Hostia, no me jodas, Hore, bain armakin da, arma batzukin zeitun pasauko, Ban jakin da, ban jakin da eskopetakin eskedanetik Nitro Express muniziona hola, xejungo jokua, hori gabe ostia, metralletare bai eta eskopeta kartutxok gero hartzezian txoin, eslotik gatu da bai nahi duzu omendio bat bengalak ostia, no jodas bengalazko termitazko bengalak bengalazko termitak betu, espraia, kadabakiak, espraiak, venga. Erabilera bakarrako zoroiatzaileak bai. Eske, zeatik ezartu erabilera bakarrako zoroiatzaileak. Eskopeta utzien goet. Mitralleta 3 tiroako, ez da dimenzion. Igual komendio txarra baina nik horrekin hil nun. Eskopeta hartukoet, venga, eskopeta hartukoet, balak gero hartuko ditutela. Zoroiatzailea eta bengalak. Termitazko bengalak. Zoroiatzaileako lekoik ez txain. Igual sendatu inberko nuke ez. Nola nao? Adi nao. Spray bat. Spray bat hola leku egite dugu. Pentsagundu estrategia. Etxe gatu slotik libre. Estrategia bat tiro inda gero zea sartu, jarki. Tiro inda gero ez dena sartu. Ez dago gehiago. Hau maiera ez bazara hiltzen noski, bestela hona zatoz bueltan lul. Bai, hori ulertu dut. Bai, antzematea bukera dala, joder. Ez dago ezer ulertu, baina antzematea bukera dela, hori bai. Falke zein zan, nik hori auketaztuta. Falke zein zan, deke ba... Amaitxu da jokue. Bos hau pasatzaten bukatuko emateun ez zitalko. Neuk jokoa oso modu pasibistan pasanun eta honen aurka estatu batuetako presupuesto militar osoarekin heldu nintzen. Bueno, nire... armatu xemar nao. Falke, eske zein zan Falke? Ondin jotzu likidoi papau ez. Binotena lehenengo tiro bat bota oso. Bea muitzen hasi horretik, Hala, ja sartu di lehenengoa. Tasio, muitu bai pixka, izona. Eta ez den hartu inberro du. Lantza.
eta ziola, hostia. Golpe jaso beharra gizona. Bale, hau ekipatu ingo dugu. Spray bat hartuko dugu. Jak. Eta sartu dio lehenengoa, bale? Oso. Bale, bain, bilketa ingo dugu pixkat. Hostia, kaben dios, Hemen eskopetan bala daude. Venga, motxu, hostia. Eta sendatzea baki bate pazte hon hemen inguruan. Zokar espano. Hemen, sendatzea bakia. Bai. Bale, hartu dugu. Ez dauket leku ikartzeko. Su padre bicicleta. Vale, venga. Nahi tiro. Joder. Hostiako erra manditu baina, eta ezten bat berdete... ezten bat berdete ez zetartu, hostia, ja... Ez dauket leku hilantzartzeko, penga, nahiko diago. Ufa, lagunok ufa. Egoki, no? Eski baina ez da gastatu behar... A ber, zesatea zuen. Pantailako letrak txon nazka harriak. Falke berdin komandantea. Sierpinskin agintzen duena. Adlerren krasha. Pantailako letrak txon nazka harriak. Termita hori ez duzu behar. Berenganien daueniko errementa bikozu. Bai, zea, lantza esatezu ez, zitelko? Bai, oinezki ez daketeleko ikoen. Hau lehenengo amnesia bezala da, pantalla deformatzen da gauzak zailtzeko. Ostia, eske guain zeken du behar dute... Hau egutzeko ditut. Haben zotz, eske ze... Lurren daunean egurra. Bai, lurren daunean eman behar diot... Behan gainin, ez? Beren gainean. Da honen eman behar diot lantzakin, oina ezin dut lantza hartu goen. Cuida, no hay problema goen. Caben dios. Ezin dut... kontuz. Ez que ezin dut, ez dauget lekoik. Jo, ez que egokina honen guztu konpotze spraioa gastatzea. Ez dakitzeken du... Termitazko bengala... Kaben dio, horren gasak botiek errementa. Termita. Ezin dut hau men erabili. Ezin dut gainetik, endu? Zein goet, ekipatu erabili o aztertu. Ekipatu. Vale. Betxo. Hau bat, eta bestea. Vale, ondo. Ondo hain leku auketu ja, venga. Bota, azte bain lantzak nundare. Bota itzak, falke. Egin kasu nure dilargin zuzenakotan bezala gabiltza. Hori ez, sartu. Horko alda, Vale, hartu dugu, lantza. Vale, baina ingo duna, bere gana gertura, Eta ingotena, hau, erabili. Zazt, beste gozo. Hortxe daukek, eta venga, sartu. Hau zer da, milizioa, ez, oengoz ez. Lantza aldu erdegu. Eta xo. Ostia, erabilera bakarreko hori, Ibaiosek aspaldi gomendatu ziana, azkenen una atea zaigo. Baina ez dio zerri. Baina ez dugu erabili? Sarri zer.
Txoine, oin zenbat slot dauzkat, lantz hartuta dauket, ez dauket slotik bate. Spray bat hartzeko garaia izango honezkeo. Bai. Spray gehiago bilduko iteuz, asuntu ez da brometako. Bale, orduan txoin, eskopeta zozartako hauko eskopeta? Tiro iteko, hostia. Bale, bai. Zazta indeo, bale. Bain. Beste lantzat hartu. Bai. Kontuz, ez da egiten mandioten, oze kreisten duten. Kontuz. Tasio. Kontuz. Hostiauta gaude, oze ez da entzematen, ja. Espraia hartu dugu. Vale, kontuz baina, Tasio. Vale, kolpetxo bat eman dugu. Kontuz. Beste egotako atera biliko dugu? Ezin dara bile, hostia. Vale, hortzun tartetxoa, Baina, artilleria dan ateatzen nahi da. Bai, ezin dara bile. Dios. Kontuz. Maiok, Tasio! Joder, bala gabe geuna ez justu momentu putako me hortan. Dios. Vale, baina. Venga, beste fase bat. Ufa, Spray harko batez, bai. Hau zer da? Beste spray bat, kontuz. Joder. Zer da, todo en uno. Vale, jasotzen, Jasotzen egea. Kontuz, Tasio. Larri nago, ez? Oze pasatzea. Ez, egoki nago. Vale, oain, frekuentzia asuntok eta daude, zea etorri dira, beste nazkante hauek. Hartu aldegu lantza, oze, kristo. Este bartu lantza, oze, hostia. Bai ez ba, nola ez tekartuko ba? Joder. Dios, Nun nabil. Ez dela ikusten. Zer esate jazue. Hazen olako zartakoa, Jo, uste nuen boserako alferrik hartu duzula, ikusten da borrokan txarra naizela. Falkek laguna zazu esaten dizu, amaitu bere sufrimendua. Tasio da sufritzen dagonata. Eskopetiaz ondo. Zast. Tasio aserretzen hasita. Hobeto ikusteko urrundu. Ez dakit inoiz aina zerra ikusi dudan, animo. Ze guk ez du ikusten hosti erdi bez. Nik ez. Konpontze spraya hartu eta ez dut hartu. Horten got. Vale, venga. Jas. Lantza hartuko nun ez? Ja, kargatzeko ez daukeu. Hau zer da? Vale, bai. Me cago en Dios. Tiro bat alperrik. Hor. Vale, venga, beste fase bat, Lasaitazio. Neko larri gaude igual. Spray bat hartuko deu. Venga, oso.
kontuz. Kontuz, oin sprayrik ez dut ikusten hemen eskura gai. Eta pixka larri nabil, Bale, baina montua. Ah, lantza hartu behar dugu, joder. Hartu ba, hostia. Baldarra, baldarra bosa eta bukera baldarra, Ah! Vale, mayo, Tasio garaile! Tasio garaile eta bukaera. Bukaera datorre. Violent Scene Missing. Ufa. Pasata, zelako missing. Hostia... A ver. Lagunok, adi. Falkeak atu dugu. Ike harrezko hain dugu. Elster, 512. 512. Falke, orain bat gara. Zu izango zea Falke, ni ez. I have been waiting for this. This space intentionally left blank. Amaiera, txata obesean ikustea. Adler. Sasi itzulpena. Ea zein amaiera lortu duzun. Txarrena, seguru asko. Adler, itzuli zara. Berriro ere honetatik igaro nahi duzu benetan? Ikusi duzu zer gertatzen den. Mundu honek ezin du askoz gehiago jasan. Baliteke hau izatea gure azken aukera. Atzera bueltatzen bazara, dena puskatan desegingo da. Ezin dut onartu. You selfish monster. Monstro berekoia. Ala, zer da hau? Hostia. Begila. You will destroy everything. Musika, ojo, Musika erra, Ontzira goaz horrizea. Baina hor ezin jengatzea hilda. Hau lehen egertatu zan, lagunok. Ze bukle klase dau. Ostia, musika, Piano hori... Ez dala bukatu? Ez dala bukatu, lagunok. Beso berria dituzu. Ostras! Indartsuagoak. Penrose txostena bigarren fasea. Transmisio deszifratuaren hasiera. Gure kalkuluen arabera, misioko denboraren 1500 ziklo igaroak izango dira mezu hau jasotzen duzunerako. Zorionak, kamarada. Dagoeneko ontziko zure bizitza berria guztiz moldatua behar duzu. Bizitza berrira. Hort, odeira gerturatu ala, mundu berrien bilaketari ekin beharko diozu. Helmen luzeko sentsoreak erabiliz, esplorazioa abiarazi behar duzu baliabide erabilgarrien,
bizitzeko modu egokien, edo bizitza estralurtarraren arrastuen bila. Gogoratu replikari laguntza eska diezaiok ontziaren mantentze lanetan. Zure misio arrakastatua izan dadin opa dizugu. Transmisio deszifratuaren amaiera. Hori Arianentzako zan mezu hori? Replika gugea. 225. zikloa misio honetarako izen eman nuenean, denetik aldendu nahi nuen, nazkatuta nagoen rot frontez, eskolaz, argazkiendaz, Ariane. Nazkatua, irribarre faltsuez eta atzetik xuxurlaka aritzen zirenez. Ostia. Arianen atzetik gaizki esak aitzezian, Zeu zebazunez Ariane gaixotasuna, bezia zan, soldaduaren argazkia ikusi nuenean. Ostia, susto eman dit, hemen osatzen moitzen bezala irutzei dez. Gelan esatete, ez pantailan. Zesate zuen, me cago en Dios. Orain lore ulertzeko gauzak, bullying egiten zioten. Mario Bros bezala. Joku hasieratik berriro? Dagoeneko esan dago titulu pantailako soinuak benetako irrati seinaleen grabazioa dela. Three Note... estainu? Noiz etorri estainu? Kaixo estainu? Three Note Oddity. Benetako irrati seinalearen grabazioa, dia. Titulu pantailako soinuak. Bai, hola, hostia. Mario Bros. Zela bullying egiten zaten, falke da. Ez, hori bi orduko bidean dago. Ez da Ariane, falke da? Nola falke dala? Zein da falke? Ez, hori bi orduko bidean dago. Oso tentsion zinen, ez daino iritsi denean. Vale, bosan nemela iritsi zea, ez da, irakurrietik almezua korrika, baina. Zure gelakoa falke dela. No jodas. Soldaduaren argazkia ikusi nuenean, norrote zen jakin nahi nuen. Zoriontsu zen? Familia arrote zegoen berataz? Maite altzuten bere adiskideak, fisikoki elkarren antza genuenez, bera moduko alnintzen izaeraz, baina azkenean alde egin nahi nuen, ez besterik. Nik egindako ez erretzitzaion inori inoiz axola izan. Hortaz, zergatik arduratu, hemen aske naiz azkenean. Bakarrik egoteko aukera daukat eta nahi dudana egitekoa. Azkenean zoriontsu izan naiteke. Behatzi terdik. Venga, Venga. Beragoaz, emategunez. Utxita do. Joder. Bai ez ba. Osea, falken asuntok dia horiek orduan. Ezin alda horazpia jo, no ze, hostia. Osea, gu hartu horaldez, a estas alturas. Bueno, zer da, hoi hon Andreok? Ezin da, Juan. Osea, hola bukatzea jokoa. Begiratu mapa. Esto mapaik. Esto menuik. Hostia. Ezkerretazan. Lagunok. Ezkerretazan nik izan pelikulak iten enitzen ja. 648. zikloa. Elster unitatearekin geixiago hitz egin dut. Ez da nire jaioterriko replikak bezalakoa. Ez du bat ere antzik nire irakasleekin edo Blockbart protektorarekin. Badakit ez zuela berak erabaki ona etortzea, baina badirudi bera ere ardi beltza delako dagoela hemen. Mundutik elkarrekin ies egin bagenu bezala da. Hasieran ez nuen inguruan inor nahi, eta eskertzen nuen bera isila izatea. Ta nigana ez hurbiltzea, baina azken aldian hitz egiteko norbait izatea faltan bota dut, hainbeste denbora pasada beste pertsona bat ikusi nuenetik. Ez nuen uste inoiz horren falta sumateko nuenik. Bera ezik, hemen ez da ezer aldatzen, inoiz. Denak berdin dirau. Ez du ondo ikusten labankada begian eta... Penrose txostena. Zorionak kamarada, 3000 zikloko muga gainditu duzu eta Penrose programaren azken fasera iritsi zara. Zure erreplikaren bizitza funtzionala amaierara iristear delarik,
misioaren azken faserako prestatzeko unea da. Oraindik ez baduzu lurreratzeko egokia den mundurik aurkitu, onartu ez duzula inoiz aurkituko. Kontsola zaitez jakinez zuk huts egin duzunean beste batzuek arrakasta izango dutela. Ziurrenik jakingo duzunez zure ontziko ordezko piezak eta errazioak laster agortuko dira. Bizitzeko laguntza sistemak eta erreaktorearen armadurak huts egiten hasiko dira gutxi barru, eta baliteke hozte sisteman erradiazio iesak egotea. Oinazea ez luzatzea gomendatzen dizugu, ez saiatu iragazki zaharrak berrerabiltzen edo baliabideak errazionatzen. Egin bakea zure patuarekin, gomendatzen dizugu zure replika oraindik funtzional dagoen bitartean, eriatza motel eta jasanezin batetik libra zaitzala eskatzea, edo kapsula kriogenikoan behin betiko atsedena hartzea. Hori da gukin diuna, Falkei, bere eriotza motel eta jasanezin batetik libratu deu. Gogoan izan zure nazioa zerbitzatu zilko zara gure indarraren erakustaldi loriatsu baten parte izanez. Hori, Tasio Zudupe esatari loriatsua bezala, erakustaldi loriatsua nazioan indarrana. Ez, hori ez da gure promesa. Hemen doa garrantzitsuena. Hori Eusanen gomendioa da. Ea ba, lagunok, zer da honate honen bestalden. Baina elkar maite zuten. Amets bitxia izan dut, amarekin irratian zuten ari nintzen. Garai hartan bezala, zenbakiak igortzen ari ziren, eta ama magal gainean zuen liburuan oharrak hartzen zebilen. Bikiak bizi ziren liburu dendako erakusleioan ikusi nuen liburu hura zen. Azalean kaputxa horidun figura zeukan ura, erostera joan nintzenean dagoeneko ez zeukatenan, eta Erikak esan zidan, protektore konfiskatu zutela. Ala, Isak esan zidan hori, enaiz gogoratzen. Denak berdin dirau, ontzi honetan gatibu sentitzen naiz. Bertako gela bakoitzeko panel bakoitzan dagoen torloju bakoitza ezagutzen dut. Guztia ikusi dut, hemen egin daitekeen guztia egin dut. Ez naiz ezertan kontzentratu. Buru barruan behelaino moduko bat banu bezala da. Eta ezer egiten saiatzen naizenero, ezinezkoa zait kontzentratzea. Kanpora irten nahi dut, aire garbia arnastu, haizea nire aurpegiaren eta hileen kontra sentitu. Hile gehiago galdu dudala uste dut. Hemen nago eserita, zahartuz eta zahartuz. Esnatzen naizenero zaharrago, ahulago, gaixoago sentitzen naiz. Azken aldian esfortzu txikienarekin galtzen dut arnasa eta esertzen naizenean bizkarrak min ematen dit. Noiz arte jarraituko du honek, geldiro hiltzen ari naizela dirudi. Bide batez, erradiazioa, minbizia, aginak erori, gehi haragi masak. Vale. Nazkatu naiz guzti honetaz, lotaranoan aldiro galdera bera buruan, esnatuko naiz berriro, ikaratzen hau pentsatzeak berari gabon esango diodan azken aldia izan daitekela. Ondo esan aldut, ondo gongo alda bera, eta gupiotako bakarra baino ez bada esnatzen bihar, ez dut hil nahi. Eta era berean ez dut gehiago bizi nahi ere. Hain nekagarria da dena, etzen eta desagertu nahi dut. Lo egin nahi dut besterik ez. Mesedez, utzi lo egiten. Mesedez, geldiarazi behingoz, mesedez. Asunto nahiko gorra, Hemen bibide. Ezin izan nion promesari eutxi. Alegin guztiak eginaren ni ere azkenean gaixotu egin nintzen. Ez zegoen beste amaiera posiblerik. Ostia. Eta hori ni naiz, ez? Hori Elster da, ez? Ziklo sasuntxuak. Elster hor hilda. Ufa. Oso gorra hau, Oso gorra pasarte hau, Iritsi da unea. Hau da falta dena. Etxera itzuli? Bai. Jaun Andreok.
Gogoratu gure promesa. Hau hasieran azaltze zen. Ariane? Elster. Ezin dut egin. Egin beharra duzu. Honi amaiera emateko garaia da. Zein berdago Arianeak hau? Mesedez. Ostia. Ondo, zure izena gogoratu du. Amaiera ona da. Ona. Kako txarten ona. Du hast es versprochen. Promes egin zenuen. Sentitzen dut. Arianeak hau enberdeu bere sufrimendutik ateatzeko. Hori zan promesa. Dios. Ez da la trebitzen, Elster? Elster? Eskerrik asko. Esertzen dut. Ze, lo siento. Teoria ezberdina da, baina uste dut benetan biok batera hilko gara moduko bat zela. Ala. Hasierako menua. Eta Elsterrek ez zuen bete, lehenago hiltzen. Elster. No jodas, Elster. Oso tristea, amaiera. Hoi tristura, hilek puntan. Again by Rose Engine. Bukatu da, jaun Andreok. Rose Engine. Barbara Whitman, Julia Stern. Txaloak. Barbara Whitman, Julia Stern. Oso jende gutxin arten indua joku hau, Animazioa, programazioa. Bueno. Art Direction, Julia Stern. Barbara Whitman, Administration. Bina hartan indu edana? Zer dia? Bi pertsona uste dut. Concept Art, 3D Modeling, Texturing, Rigging, dana? Barbara Whitman, Julia Stern. Zer dia? Ariane eta Elster? Written and directed by Julia Stern. Story bai, Barbara Whitman eta Julia Stern. Txaloak. Barbara Whitman eta Julia Stern entzat txalo zaparra da. Music. 1000 Eyes, Cicada Sirens. Asko gustatu zait musika, Ez diot atentzioa jarri momentu askotan, baina... Playtesters. Ibaios, hor, tarten. Additional Concept Art. Special Thanks. Horri Ibaios ez azaltzea. Zea da, Oso gaizkido. Oso injustoa. Bueno. Agarra. Kiston jokua, Oso nazgarria, narratiboki. Naita ordea, pentsatzen naita dela estilo hori narratiboa, eta asko gustatu zait. Zitaliz buko dut Jan Andre Grain, Somalis tokatzen da. Bai, urrengoa Soma, Zitalko edition. Izagarria zue. Oso ondotazio. Imagina bukera txarra zein den. Bai osek esan du ez etzala behataz goatzen, hola. Ederra, bi pertsona uste dut. Itzulpena, Ibaios. Norbaiten jokua, baino pertsona bat gehiago. Azkenean resinesen ametsa izan da. YouTubeen jarriko ditut azalpenen loturak, horra agertzen dira amaiera guztiak ere.
Eskerrik asko, Ibaioz, bai. Quentinez and Tarantinez, bai. Ritin, Directino. Hostia. Hori da teoria bat, oinez bakarra. Ja. Zitalis bukatuta jaun Andreok. Orain Somalis tokatzen da. Somalian beldurra pasatzea. Ibaioz handila. Handila Ibaioz. Ibaioz, zorionak. Itzulpenatik. Itzulpen bikaina benetan. Bikaina. Eta bukatu dau, lagunak, bukatu dau. Bai, esate izuete, urrungo jokoa Soma izangoa. Ina igual tarten erokein batingo, eta adibidez norbaiten Dark Souls 2ko balentria errepikatzen saiatzea. Egun tonto alimauketik hortan saioko naiz. Eta igual ingo deuna da, Ibaiozekia jartzegun gameplayan gure txirripor hori guztokoena, Ibaioz eus. Baina Soma zuzenen pasatu ikusi nahi dut eta bai, hori, hombre, hori dudik ez dago, zital, dudik ez dago. Egin gotena aurretik, joku honen esplikazioak, Ibaiozek jartzegun bideo bat hola, bai igual zuzeneko goten ikusi, komentau eta bueno, ikusiko eta zen material daun nolakoan da kaso. Baina, bueno, bintzat, gaurkon jokua beha bukatu dugu. Bai, lamikaina Ibaioz, etzan arresa joko euskaratzea. Bai, hori ere ongo lekide. Ez, baina asko guztuztean, merezi izan zuen. Poste naiz. Arnold Blocklin, Eugen Bracht. Jokoaren PowerPoint aurkezpena noiz, Ibaioz? Ja, Ibaioz, emango duzu ikastaro bat, hor joku honen historia eta hola. Hostixelako biharra. Ez neurelez automatikoki dana. Bai, hostixelako biharra indago, Ibaiozek. Rosenjain, zorionak. Rosenjainen urrongo jokuan zai gehatze beha. Kiston balentria indue, estudio txiki honek. Bueno, lagunok. Edarra izan da. Emaitzak, partidaren iraupena 21 ordu. Uste non gehiago izan zala. Partida aktiboaren iraupena 20 ordu, bai, gainontzeko atxata irakurtzen. Egi da. Gordetzeko burua 79, karagatzeko burua 18, eriotzako burua 11, 11 bakarrik? Bai, kakazarra 11. Gorde bitarteko denbora batez beste. 6 ordu. Hartutako mina 2008, guztiz sendatzeak 2184, ostia, zen bat. Eriotzari iesaldiak 4, hildako etxaiak 103, jaurtitako tiroak 280, amaiera promesa. PC Caixa Norm Revit Deab, zer da? Mantendu dozein tekla sakatuta jarraitzeko. Jaun Andreok. Signalis. Amaitu da Zitalis, Jaun Andreok. Jaun Andreok. Behon deigula. Uste eta 11 zuzeneko dala gaurkoa. Eta bueno, gaurkoan amaitu da jokua. Uste baino luzeo jonda, hilabetek pasatu dut azkenen. Eta, bueno, hobezen txata jartzen 20 ordu. Benetan bideo bat egin dute wiki moduko bat, baina ez da laster izango. Ba, errealitzak zerbait itea, Ibaioz. Ze kolaboratzaile bat berain bazu, zozartako, ni prest. Zerbaitetan lagundu bat ezaket. Netzako moko lanik balin baukezu, ni prest egon naiz laguntzeko. Hobezen txata jartzen 20 ordu. Eta emaitzarik ez. Tiroak xauketa. Jaurtetako tiroak bermeoko parranda arruntu bat. Elegante, oin gozo jongo zafaltzea garaipenakin, bai hoxe. Eskerrik asko eta zezu dupe. Honekin, itzulpenaren bertsio finala aterako dut. Eskerrik asko zuri. Eta ia kasoite izuen ofizialki jartzeko itzulpena? Idatzi zeniela esan zenean, ez? Ba hori, litzake poletxa, ofizialki. Baina, bueno, olare kristona. Jendei errestasun gehiago emateko, ez? Zen nahi dut. Bai, berriro saiatuko naiz. Bideo egiten badut zure zuzenekoaren zatiak hartuko dizkizut. Noski, behar dezundan hartu.
Bueno, Lagunok, erra izan da. Oain, joko honen sentsazioak ingeatzea gaur, eta gero, bideo horiekin da hausnartzen jarraituko dugu historiari buruz. Egia da, lehenengo jokaldin ulertzeko jokua oso zaila dela, nundi joan asuntoa ulertzeko. Baina, sentsazioak ingeatzea, musika, emozio, oso trista izan da bukaera, Ariane eta Elsterren historie, eta, zehaztasun gehiokin, azkenen pixkate interpretaziora irekita uste buela emateko ez. Aber jendek ze interpretatu duen, da gu atzetik gongo. Lagunok, behon dizuela. Eskerrik asko rehuntzaten da noi. Ibaioz zitalko ekaitza ilargi, norbait, estainu eta abar. Eta hango ga, jarraituko dugu. Hemen, Tasiusupen kanalen zuzenekotan. Gabon denoi, agurrak, menga, txat, denoi agurrak. Esate izuten bezala, laiztar jarraituko dugu, historiekin edo somare etorrikoa, somalis urrengo jokua. Beraz, besarka bana, venga, ondo izan, agur, ekaitza ilargi urren arte ekipo, hau amaiera da. Eta beti bezala YouTubeko eta PeerTubeko ikusentzulei, hau amaitu da gaurkoan, eta beste bat arte. Ondo izan lagunok.